Honezkero bi aste pasa dira, Morian gertatutako sutea izan zela. Ikusi dugu errealitatea asko aldatu dela, hemen gogunerokoa ere, baina haien bizitza ez. Kanpamendu berri bat sortu zuen Aknurrek hiru egunetan, eta orain 11.000 pertsona hauek bertan daude, ezin beraien oinarrizko beharrak asetu, ez? Ikusten dugu ez dagoela oraindik ere ur punturik, ez da ere komun nahikorik denontzako, eta bizi diren egoera oso larria da, batez ere kanpamendua eraiki duten espazioa, ezin direlako ezertaz babestu, ez? Itxasoa daukate ondo-ondoan, eta baita ere eguraldi gogorrak bertan jotzen du. Hortaz, bueno, egoera oso-oso larria da, gure aldetik, zaporeaken aldetik jarraitzen dugu lanean, argi dago guretzako oso garrantzitsua dela batez ere egoera honen aurrean hemen presente egotea, eta guzti hau ikusi ahal izatea zuei kontatzeko. Hortaz, ONG mediko askok jarraitzen dute estabilizatzen, orain estabilizazio prozesu batean gaude, baina aleta guztiz ere, hainbat proiektu apoiatzen ari gara eta oraindik ere asko sukaldatzen. Mila esker zuen laguntza guztiagatik, badakigu lan bikainari zaretela egiten Euskal Herritik, janari bilketa guzti hauetan. Argi dago asko eskertuko dugula hemendik hilabete batzuetara berriro ere martxa guztiarekin hasten garenean.